Getxoko emakumeen etxea, gurari etxea, partekatzeko gunea izango da, Getxoko emakume guztiek eta guztiontzat eraikita. Gaur, aurkezten dugun gurari etxearen logoari esker, udal gobernutik beste urrats bat ematen dugu legegintzaldi honetan hartutako konpromisoak betetzeko. Logoaren lehiaketan parte hartu duten pertsona guztiei eskerrak eman nahi dizkiegu, egindako ahaleginagatik, lanagatik eta interesagatik. Gure ustez, logo irabazleak etxearen helburuen espiritua jasotzen du, izan ere egileak definitzen duen bezala, intersekzionala, irekia, askea, abegikorra, hezitzailea eta elkarte feministek eta emakumeen elkarteek, etxe berri hori izateko duten nahia islatzen du ere. Logoa oso egokia izango da hainbat aplikaziotan erabiltzeko, baita udalaren logoarekin batera ere eta berehala lortuko duela Getxoko emakumeak elkartzeko une honen identifikatzaile izatea. Espero dugu urteko azken 3 hilekoan irekia ahal izatea gurari emakumeen etxea. Irudi bakar batean eta inork adibidez ez badaki zer dan gurari etxea, ideia hori somatzea edo argi ikustea, ez? Koloreak asko laguntzen du, nire ustez, etxearen forma simple hori be leku fisiko bat dela ideia hori argi gelditzea, logoa ikusterakoan, eta batez ere hori, leku bat dela, ez bakarrik emakumeak nik uste, bai batez be Getxoko emakumeak, parte hartze alde horien leku bat dela ikustea. Hori desan nire lehentasuna. Eta gero atzetik dauzen barorei be, igual esain argi, bai hor dauzela, hor egotea be bai.